munduak guztiontzat beharko luke. Euskal Herriko Down sindromearen eta bestelako adimen urritasunen fundazioa. Egun zoragarria bizikletan ibiltzeko. Kostata, baina azkenean anepiratak konbentzitu du patakon buelta bat ematera joateko. Patakon, gehiago zaiatu behar duzu, ez da inzaia bizikletan ibiltzea. Obe moldatzen naiz nire hanka bakarrarekin. Bigur pila gainean baino. Zer pasatu da? Dena ilun No sartu zara, hane? Ez da ezer pasatu, zure kaskoa da. Lasaitu zaitez. Barkatu bikote, patakon oso baldar dabil eta bide gorri osoa behar du eretzat. Lasai, ez dugu inolako presarik. Olaia ere ikasten ari da bizikretan ibiltzen. Patakonekin, pazientzia galanta izan behar da urteak daramatza bizikletan ibiltzen ikasi ezin da. Lasai hartu neska, bakoitzak gure ritmora eta modura ikasten ditugu gauzak. Niri bestei baino gehiago kostatzen zaidu za batzuk ikastea. Horixe bera pasatzen zaidu niri. Batzuetan, anek ez du lertzen ni bera baino makalagoa eta baldarragoa izatea. Ni ere ez naute beti ulertzen, baina nire bizitzako legea da saiatzea eta, saiatzea eta saiatzea eta ondo pasatzea. Barkatu patakon, arrazoia duzu. Batzuetan, kostatu egiten zaigu denok desberdinak garela ulertzea. Eta eskerrak denak desberdinak garen. Berdina bagina, mundua oso espergarri litzateke. Bakoitza bere ritmoan eta bere modura, baina bizikletan ibiltzea da garrantzitsua. Zalantzari gabe eta ikasi beharko genuke gure bidegorri hau denekin partekatzen. Bizkorrekin eta motelekin.